mundua Iruñara begira jartzen den egun hauetan, edo bezpera, San Fermin bezpera hauetan, berriz ere etxera aldarrikapena kalera atera nahi izan dugu, argi eta garbi esateko herri honetan gertatutako gatazkak utzitako ondorien konponbidea oraindikan behar bat dela gure herriarentzat argi eta garbi esateko, ez? Gogoratu behar duguna da datorren urtean 15 urte beteko direla etak bere jardun armatua bukatu zuenetik, eta ordutikan orain badaude korapiloak askatu beharrekoak, ez? Zentzu horretan preso ieslari eta deportatuen auziari konponbide justo bat eman beharrezkoa da, eta baita ere biolentzia ezberdinen biktima merezi duten aitortza eta erreparazio bide horretan urratsak ematearena, ez? Urtetako gatazkak utzitako ondorioen konponbideak ekarriko du herri honetara bake justo eta elkarbizitza agertoki bat, eta zentzu honetan dei balduzatu nahi dugu San Fermin hauetan ere bai etxera aldarrikapena lau haizetara zabaldu ahal izateko eta txoko guztietara zabaldu ahal izateko. Gertuago gaude, baina badugu oraindik zer egina, nahi baldin badugu preso ieslari eta deportaturik gabeko San Fermin batzuk errealitatea izan. Norabide horretan etxeratek eta sarek lanean jarraituko dugu hala izateko. Preso ieslari eta deportaturik gabeko San Fermin batzuen alde, denak etxera lortuko dugu. Eskerrik asko.